baso egiten, neon ibiltzen naiz, eta gero, hiru seme alaba askat, eta, bueno, bi semiek ere, gutxienez, tarteka etortzen dira, eta, bueno, nik uste importante dela, nolabait ere, guk, aurrekotatik jaso deun hori, guk ere, ondorengoei zerbait ustia. Askotan ere, pentsatzen da, sektoria oso gaizki dago, eta gauzak oso gaizki dabiltza, eta ez da ezer, eta gaitza banda marroia, eta bat eta bestia, baina, bueno, gure aurrekuak ere landaketa bat itxe zuenean, ez ziren petatzen egongo landaketaren diruen egin jasota 1.000 euro egingo zuen nigan, eta, bueno, guk ere nik uste hori pentsatu errakola. Nik oin aldatzetena, seguro nik ez da jasoko, baina nire ondo ninguentzako, zerbait horkatuko. Hau alertzia hau, asteazun dago, goibailara duzuan, oin dela 45 urte ipini genuen, Andrian familia jarri zuen, eta aurreneko urtetan etzitzaion kaso askori ganin, eta nahikoa ugari egon zen, eta oain ikusten da, pixkat gaztetan oso juntu da egon ziela, baina, bueno, oain dela 10 bat urte nion etresaka bat, eta oain gestioekin neu enkargatzen naiz. Propietarioa izateaz aparte, baso elkarteko kidere bai naiz, eta momentu honetan Gipuzkoako baso elkarteko juntako kidere bai. Eta, bueno, jendeari esan, ateak irikita dela mundu guztiari bazkide egiteko, eta, bueno, momentu honetan, momentu zailo egiten, sekule baino gehiago dano laguntza behar dela, eta propietarioak ere askotan bakartzeko joera hori du, baina nik uste hemendik aurrera danon artean egin beharreko gauza asko daudela, eta importantea dela bazkide egitea, eta, bueno, proiektu berri hori aurrera emateko, danon artean saiatzea ematen. Bueno, zona honetan jende asko ibiltzen da pasiatzen Erni inguru honetan eta, bueno, oain, dagoan basuei buruz dagoan debate sakon honetan, nik uste importante dela jendeare konturatzea basoan jabe batzu daudela, basoan lan batzu egiten diela, basoak zerbizio batzuk ematen ditula, eta nolabait ere, baso jabe horrek, zerbizio horiek nolabait ere, ordaindu kobratu ditula, nolabait ere, forma ematen.